eta hori izango dira, zazpitik amaikerako gaztea. Gazte honek egin beharko dabez, 800 metro, probatzeko dugu, eskonak ekoteko antolatzaile direnei, eta baita ere kolaboratzaile. Kolaboratzaile lantean, aipatu beharreko Pizzabank, PM Supermerkatuak, Festa.com, eta Darneo Print. Eta honez aparte, herriko lau ikastetxe. Bueno, va, 3, 2, 1, 0, aurrera! Hemen hasten dugu, ertzea maliketen zerda. 800 metro, portutik buelta bat. Lehenengoa alde handiz, bakarrik dator, dute 1 metroko aldea, bigarrena eta hirugarrenari. Hanka luzez, eta txalo bat irabazleari. Hemen dator bigarrena eta hirugarrena, laugarrena den eskatu hau sufrimientos bai heldu da. Ez da hemen datoz gainontzeko guztiak. Tropelean. Berezu da beta. Halo bat olintzapen. Halo bero bat alantzat. Eta nintako zazkenak. Eta onak. Berezitako txalo bat guztientzat. Hemen amaitzen dugu lehenengo txanda, lasterketa honetakoa. Eta orain, 8 urteko beste txanda bat egingo dugu, eta gero txikizabez azpikuen. Halo bat honetzapen, deusiarren bere ibilbidea amaitzea lortuko dau. Hoitzaileak okira prestu. Bueno, ba, listo pagaos. Jon. 3, 2, 1, 0. Aurrera. Azkenengo metroak honetzapen.
Salva bat egintzate. Amen datoz. Amen datoz batzuk den ginia eta bat aben. Eta hemen bakarka azkena umugara heltzen. Galo bat neskatu egintzaten. Aurrean neska eta kategori honetako azkenengo lasterketari ekingo dutzagu orain. Honek zazpi urteko umetxoak dira. Presnazago ze, listoe, hasingo garata. 3, 2, 0. Bueno, horra nomela. Zenbat lurralde ditu gaur Euskal Herriak, Zenbat lurralde ditu gaur Euskal Herriak, Euskadik adina bai balitu erdiak, Euskadik adina bai balitu erdiak, erabakitzen edako botana. Zein itzala deno bat, bergoretzak, eta Bata ditutu gaur Euskal Herriak, bata ditutu gaur Euskal Herriak, bezote lukeo du balitu erdiak, bezote lukeo du balitu erdiak. zenbat aukari ditu gaur Euskal Herriak, zenbat aukari ditu gaur Euskal Herriak, herritarreko bosna balitu erdiak, herritarreko bosna balitu erdiak.